Begoña Otxoak aurkeztuko digu beraien ikastetxeko proiektu bat, artea, bai, urre lezarra, mitologia, eta bizitzaren zikloen artean ibiliko da, Picassoren Gernikatik haratago. Aurrera. Bueno, arratzaldean denoi, ni Virginia bezala bidezkai bat neukan eginda, 4 minutu eta erdi irauten duena, horrela banekin ez nintzela gero luzatuko. Bai, hor atzalde arte ez naizazik kargatzen, blokeatu zait eskola kordera gailua, eta orduan nator, enbelota pikara. Claro. Mari Carmen posik jadeko zuen. Claro, claro. Zoratak kontatuko dizuet, nasa. A ber, hau da, guk eskolan proiektu garen egiten dugu, disiplina arteko proiektuak. Eta guretzat proiektu dago gauza onenetariko bat, gauza on asko dauzka, baina bueno, onenetariko bat da, hasi hasten garela eta ez dakigula sekula ben nun edo nola bukatuko duen. Eta hau da adibidez horietako bat guretzat gaina sorpresa handia izan dela eta gaina bueno, oso emozionatuta gaude eta hasi ziren, jo, eske, faina bada, bueno, hasi ginen, hau txapuza bada, benetan, baina, bueno, ez da ikusten, berdin dio, kontatuko dizuet. Hasi ginen, lastima irudia, lantzen elezarra, kondaira, kalegia, bueno, iruzkontzietan gu behar izkutxatata erabateratua txertatuta daukagu proiektuan, eta hortan ari ginela, bakaro, ikaslekin lantzen eta berai okurritu zitzaien, ero berai konturatu ziren, ekosistema oso berezi bat agertzen dela kondaira horietan. Beti dira, baso ederrak, urgarbia, erreka politxak, eta ba, bueno, horrela lantzen, hortik abiatuz landu genuen ekosistema, eta orduan, ez dakit, berein ganero, jakimina handiagoa sortu zuen lamiak. Eta orduan, hasi ginen, pues, bueno, lamiek nun agertzen diren, zeitzura daukaten, inguran zer daukaten, eta beraien urrengo pausoa izan zaila, baina hauek erreketan eta bizi ziren, baina ze erreka motan, eta gaur egun daukagun errekak nolakoak dire, eta bertan bergaran ze erreka da, eta bat. Eta orduan sortu zen galdera, ea gaur egungo, hombre, danak dakigu pertsonai mitologikoak direla, ez? Baina, bueno, joku horretan sartuta, ea gaur egungo erreketan gai izango ziren bizitzeko lamiek. Eta orduan, hortik pixka garatuz, ba, karo, gu plastika bebai, plastika erortan txertatuta daukagu, eta orduan, konturatu ginen, hasi ziren lamiak marrasten, ezekiten lamiaren gorputza nola marrastu, orduan, arteko espezialistaren bat behar genula, ba, pixkatori bideratzen, edo, eta, bueno, Euskal Herriko Unibertsitateko arte ikertuz taldeko da ikerketa talde bat, ba, bueno, arte derran aditua dan, irakasle bat etorri zitzaigun eskolara, eta orduan hori da pena, ez direla ikusten, bueno, hemen imaginatu, karo, baina, en fin. Eta orduan, ekarri zizkigun irudi ezberdinak, eta orduan bera planteatzen zauen, guk nahi genuen, artea lotu, ez plastika bizik eta artea, baina lotu salaketa ekologikoarekin ere bai, ez? Eta etorkizuna begira, ba, ze irten bidero zer proposatzen genuen. Orduan, irakasle honek esan zigun, artista asko eta asko, konprometitu eta daudela, eta orduan, horiek horrela planteatzen dutela, ikerketa bat bezala, pentsatzen dutela non dagoen arazoa, ze irten bide eman, eta gero, azten direla pentsatzen, ze teknika erabilero, ze material, eta bueno, ba, guk be, a ber, ibilbide berdina egiteko prez behen ben, eta bueno, pues, ikasle guztiak oso emozien auta, eta baiet, eta orduan ekarri zizkidun, pues, adibidez, bueno, hemen ikusten da Fabrice Monteiron irudia, berak lana egiten dau zabortegietatik eta itsasoko zaborra eta jasotzen dau, eta bueno, hori garbitu egiten dau eta bar, eta horiek erabiliz argazkin bildumak, hau da bilduma oso politxa da profezia, eta orduan, pues, bueno, ditu gero hemen hor izkinan ikusten dara beberia da, eta orduan hori asko gustatu zitzaien ikaslei, orke irudikatzen zuten agian lamia salaketa bezala, ba, bueno, errekara jetzi, hango zaborra jaso, eta posible zala horrekin zeo zer egin. Eta, bueno, gero ekarri zigun bebai, bi euskaldunak, gipuzkoarra gainera biak, bat Ibon Aranberri, ez da ikusten, baina, bueno, Ibon Aranberrik egiten da batez ere salaketa politika, geografia, bai, lantzen eta orduan, ba, bueno, urtegiak eta ze suposatzen duten, orduan hori salatzeko atarate posizio honetan bentsat atara zitun urtegien argazki pila eta jarri zitun, ba, presak egiten dauen formarekin. Orduan, claro, aurrekoa ikusten zen, ez da posible. Bueno, total, bueno, pues hori, eta Cristina Iglesias, eta bueno, beste batzu. Orduan, momentu honetan zertan gabiltza, pues hortan. Jarraitzen dugu lantzen, eta orduan honekin, aldi berean landu dugu, pues Deba ibaian zorlekua, Debaraino egiten dauen ibilbidea, zerrietatik pasatzen dan,
ze alturako mendia dauden, errekak, ero, ibaiak berak, ze oztopo ditun, ze zabormota jasotzen dan, plastikoa nola gailentzen dan, ba, horti pasatu gara, petroleoa, petrolotik, energia iturrietara, orden energia iturriak bai aztertzen ari dira, eta momentu honetan, gaur bertan egitugu bilera hortaz hitz egiteko, eta proposatzeko, ba, bueno, egingo dugu, pizkat Fabrizio Monteiron egiten duen honetan oinarrituz, ba, plastiko plantzau teknika erabiliz, ez jasotako zaborra garbitu, eta horrekin egingo zaio lamiai jantzi bat, eta ba, bueno, argazkien erakusketa erraldoi bat egiteko asmoa daukagu, ze horrekin batera egingo duguna da, ibaiak egiten dauen ibilbidearen maketa bat, eta hortik atera zati bat, Bergarati pasatzen danean, ba, zer gertatzen dan, ze oztopo topatzen duen, ze arazo dagoen horma jartzeagatik, ze arazo dagoen ez jartzeagatik, ze erabilpen ematen zaion ura izati horretan, orduan, ba, bueno, hortxe, ez dakit itxota ibiliko gara, baina pentsatzen dugu ikastortea amaitu baino leno, ba, orduan hori, ba, artea nahi dugu, ez plastika, ja pentsatzen dugu badala garaia plastikat artera pasatzeko, eta, bueno, pues, hortan gabiltza. Vale. Mari Carmen, se...